Gaur hemen, elkartu gara Gipuzkoan, lanbide heziketa duala euskaraz bultzatzen duzuen komunitateko kideoi aitortza egiteko. Industria egitura sendo, lehiakor eta berritzailea izateko berrikuntzan eta etengabeko hobekuntzan oinarritutako lanaren eta formakuntzaren alde egiten duzue guztiok. Eskerrik asko. Erronka bat jarri genuen esanez, honei buelta bat eman behar zaiola eta euskararen presentzia handitu egin behar zela nola bai. Erakundetako, lantokietako eta ikastetxetako arduradun eta ikaslei esker, lanbide heziketa duala euskaraz posible da. Balore komun bezala euskara dugu, gure familia kooperatiboaren identitatearen parte. Bakarka, azkarrago joango gara seguraski, baino elkarriekin urrutiago iritsiko garela ziur gaude. Ilusio osoz, eskerrik asko. Sari honek, inderra emateko aurra behire, bide honetik uzela, eta holaxe inderkexokin zeitzen. Bide bioteken izenean gure eskerrik beroena adierazi nahi dizuet enpresetan euskararen erabila sustatzeko errekonozimendu garrantzitsu honengatik. Berrikuntza eta ekintzailetasunean sakontzeko aukera ematen du euskarak. Sortze eta antolatze kolektibora gonbidatzen gaitu. Gertutasunaren, inklusibitatearen eta aniztasunaren ardatza mugiarazten du enpresan eta enpresatik kanpoko harremanei dagokienean. Mugarri bada, euskararen bizigarritze prozesuan lan mundua euskalduntzea bada daukagun erronkarik zailenetakoa eta importantenetakoa. Euren hizkuntzan lanean jardutea erronka izugarria da eta horregatik dualaren paperak baita ere eraldatzen du lanbide heziketa, eraldetuko ditu baita ere enpresak eta hor euskara txertatzea jardun horretan funtsezkoa da. Segi dezagun, euskaraz lanari balioa eranzten. Mila esker.